Dibortziatu zirenetik bizpahiru aldiz baino ez zuten topo egin Isabelek eta Ramonek. Eta ia 10 urte baziren azkeneko aldiz elkar ikusi zutenetik Printzipe zinemako eskailburuan. Isabel Zodiak ikustera joan zen Iñakirekin. Ramon Ratatouille ikustera Madalenekin. Filmaren erdian, senarremazte horiek aldi berean sentitu zuten txixagura eta hala komunetik irtendakoan egin zuten topo. Bakarrik idatzeak abantaila asko ditu. Inork ez dizu entzuten, inork ez zaitu ikusten, inork ez dizu aterik jotzen. Aparteko unibertso txiki bat sortzen da, arnasa errazago hartzen den toki bat. Askotan sentitu izan naiz bideoklip batean bezala, edo film dramatiko bateko azken estena hunkigarri batean, gidatzen noala. Udabetean izan zen, ostegun arratsalde batez. Egun hartan, umezainak, Armentiako etxeko esia igaro zuen infernuko ateak zabaltzen dituenak nola. Masaiak gorrituta eta gogoz bestera. Oizuenez, ostegun arratsaldetako bere 4 ordu libreak, azkarregi agortu zitzaizkiola sentitzen zuen. Melani zuen izena neskak, eta 9 hilabete zeramatzan Gasteizen, gaztelera ikasten, eta bizitzan eman beharko zuen hurrengo pausoan zein izango zen erabaki nahian. Oso zinemazalea naiz, umetatik, eta oraindik eusten diote zaletasun horri, eta aldetan guztietan joaten naiz pelikularen bat ikustera. Ikasketak ere parte batean zinemari lotuta egin dituen, naiz eta ez deten inoiz jardun, bada hola fantasia txiki bat daukadana, inoiz gustatuko litzateke bai. Nahiko zinezalea naiz, aditua ez, baina asko konsumitzen dut, bai seriak eta bai filmak, eta gero zinemaren barruko mundua ere beti interesatu izan zait, uste dut neure ama ibili izan delako produkzioan lanean eta gaztetan, eta atzeko alde hori, produkziokoa, grabaketena, aktorena eta jantzitegia eta dena asko interesatu izan zait, jakin mina handiz bizi izan dut. Eta orain sortea izan du beste leku batetik ere ezagutzeko. Zinemazalea banaiz, betidanik, ikusentzunezko komunikazioa ikasi nuen, pentsatuta agian gidoilaria izan nintekela. Baina gero liburuak idazten hasi nintzen, eta bide horretatik jo nuen, baina zinema beti egon da hor, ere bigarren maitale gisa. Gauza berezi bat izan zen, karambola moduko bat, Fernando Baira, Los Destellosen ekoizleetako bat, berak irakurri zuen Bihotza handiegiaren gaztelaniazko bertsioa eta nirekin harremanetan jarri zen, bazuelako buruan pelikula baten ideia eta iruditu zitzaion nire liburu hartan oihartzunak zeudela. Kontatzen zian istorio horren aldaera bat zan, Bihotza handiegian ja idatzita neukan, orduan esan nion, berak esan zian zerbait idazteko horren inguruan, eta esan nion hori idatzita neukala, eta orduan jarri ziren harremanetan Pilar Palomerorekin eta eskaini zioten pelikula egiteko. Eta berea da gidoia, berea da dana, tonua, esan nahi dut honekin nik ez nuela parte hartu, niri bakarri da ipuinaren idazketaren egiletza. Uste dut ibilbide pausatu bat edo izan zela, ez du gogoan zehazki ze urtetan idatzi genuen hau, baina buruz buru proiektuan, hori proposatzen zen beste disiplina bateko aktore bat, edo artista batek, bertsolari batekin zerbait elkarlanean egitea, eta gogoan dut zati hori hasiera bidali zidala Enekok, banak aidatzi zuena, gero nik bakarka aidatzi nuen nirea, elkartu zen, eta ezagit, batean filma etorri da, baina uste dut hor bidean erabaki asko egon direla, euren ekoiztetxea sortzearena, Eneko ere zuzendari bezala eta aktore bezala egonkortzearena. Orduan, distantziatik, baina elkarrenganako maitasuna handiz eta ilusioz konpartitzen ditugu, historio honen evoluzio guztiak edo. Badugu lagun bat komunean, Markolek eta biok, eta lagun horrek esan zidan, Markol justu ama bihurtu berri zela, eta ziurrenik nire liburua gustoko izango zuela, orduan bidali egin nion, direktamente. Eta gero esan zidanean gustoko zuela liburua, gonbidatu egin nuen, Bartzelonan liburua aurkeztu nuenean, nirekin aurkeztera, eta hor ezagutu genuen elkar.
eta aurkezpen horretatik astebetera edo deitu zidan esanez liburua pantailaratu nahi zuela. Beraz, sorpresa polita. Beraien nahi zuten zerbait lehorra, ez? Orduan egon ziren behiratzen Euskal Herriko zuzendariren bat, Galizikoa, Asturias, pixka bat, umedadea handia eta itzal asko zegoen lur eremu hortan, aritu ziren bila. Eta azkenean okurritu zitzaien Pilar Palomero, ez? Zeina Zaragozakoa den. Eta gero pelikula mediterraneoan kokatu duen, da argia oso mediterranearra den, ez? Nik ezagutzen nuen, ikusita neukan Las Niñas asko gustatu zitzaidan, eta ikusitan nituen bere laburmetraiak ere. Eta gero ikusi nuen La Maternal, iruditzea bikaina, eta beraz oso pozik nengoen autuarekin. Persona egokia, uste dut konpartitzen ditugula, nire adineko persona bada, eta gauza asko konpartitzen ditugu, testu ingurua konpartitzen dugu, eta aldi berean nik ere bere pelikuletan ikusi izan dut umore bat edo bizitzari begiratzeko modu bat nire ikuspuntuarekin bat egiten duena. Oso gutxi. Konfiantza osoa jarri nuen euren lanean, nik baino askoz gehiago dakite ikusentzunezkoei buruz, eta gidoian egon zen horre elkarlan bat, baina ez oso handia, neu ere beste gauza askotan nenbielako momentu hortan. Orduan, gehiago izan da Enekok berak hartu duen lidergotza bat edo proiektu bat azken eraino eramateko erabaki hori, eta nik gehiago ikusle bezala eta hasierako idearen germenaren parte bezala. Idoia berak idatzi du, egia da momentu batzuetan deitu didala kontraste lan bat egiteko personajeekin, ez zituela ia ondo zegoen edo, baina nik ez duen ezer ikusi, estreinaldi egunera arte, beraz ez berea da dena, Gidoia Goitibera berea da. Lehenengo momentutik euren proiektua izan da, Markolek beti lan egiten du gidoilari, konfiantzazko gidoilari batekin, nik ere ezagutzen dudana, Valentina Biso, eta haiek ere, haien proiektua izan da, nik bere eskuetan utzi dut, eta askatasun osoz, haiek beraien historia konta dezaten. Neurean oinarrituta, baina azken buruan beraien proiektua da. Nik uste beti ari zarela inkonstienteki bada ere, nolabait zure bizipenetan ageri diren personaien energiekin, ez? Askotan energia nahastuak dira, askotan ezaugarri fisiko bat da norabait zaramatzana, edo erantzuteko modu bat, edo hitz egiteko modu bat, uste dut badagoela hor, eraikitzen gaituen referentzia zaku bat. Ezakidana zenbateraino dagoen gero zehaztuta, ez zu idatzi ala, ni bentsaten naiz egoten etengabe superpertsonaia zehatzak buruan ditudala, baina bai energia bat eta bai elkarri eragiterako orduan ere kimika konkretu batzuk, ez? Personaje honekin sortzen du zerbait, orduan hori baneukan, energia hori baneukan. Ni normalean saiatzen naiz batez ere istorio luze xamar bat idaztera noanean, ikusten personaje hoien aurpegiak zer egingo luketen egoera ezberdinetan, naiz eta gero egoera horiek noski ez ziren egongo idatziko dudan hortan edo bai, baina pixkat ukigarri edo ikusgarri edo definigarri egon arten ere buruan kosta egiten zait idazten hastea. Orduan, tramposoa da, esaten ari naizen hau, ze egia da gero hasten naizenean idazten konturatzen naiz ez daudela. Orduan da hor sortzen da personajea, ez buruan daukazun idea hori eta idazten ari zarela harrapatu nahi dezun idearen artean sortzen den sare hortan, harrapatzen duzun hori bilakatzen da personajea behintzat nire idazteko manera behintzat. Importantea da idazten duzunean irudi mental hori izatea, espazioaren kontrol minimoa, baina horrek ez du esan nahi gero irakurleek hori irakurriko dutenik, ez? Erabilgarria da idazten ari zaren momentuan mundu hori koherentziaz eraikitzerako orduan. Baina gero ez duzu zertan xe dena deskribatu behar, ez? Gaua ikusi nuela. Idatziala ere ikusten nuen, baina batean gaua hain ondo grabatuta ikusi nuenean, hain sinesgarri gasolinerako emakume frantsesa bere umeari bronka botatzen, ikusten duzunean gorputz bihurtuta, batean ikusten duzu benetan ideien potentzialitatea zein den eta noraino jarraitu dezaken ari horrek kiribiltzen da beste forma batzuk hartzen eta beste norbait inspiratzen, ez? Pozetik bizizan nuen eta sorpresatik eta benetan harrituta ze produkzio ona egitea lortu zuten Enekok eta
horrekin. Honetzago irakurketa bat da, oso berezia, ze azkenean ez da irakurle bere etxean liburua irakurtzen duen horrek ematen dizut feedbackaren irakurketa. Da, azkenean ekipo oso bat lanean, zuk zure etxe zuloan idatzitako ipuin horren itzulpen zinematografiko bat eginez, ez? Hori da. Baina irakurketa bat gehiago da, orduan, jendeak esan dijo, ez dizu beldurra ematen, ikustea, ez, azkenean oso ohituta gaude horretara, ez, jendeak irakurtzen duen tokitik, eta oso interesantea da, eta ona, ez, eta aberatsa hori, ez, orduan, niretzako oso kurioso izan zen, ez, ikustea Pilar Palomerok nora eraman duen, eta nola eraman duen baita ere pelikula, berak zerri eman dion protagonismoa, zer ikendu, eta nik ikusi nuen zinemaldian estrenatu zen egunean, ekipo guztiarekin batera, eta lagun asko zinguratuta, nik ez dugu zer ikusita, eta izan zen, etzako liluragarria hori pantaila handian ikustea. Prozesua nahiko suabea izan da, ze joan naiz ikusten gidoiaren bertsio desberdinak. Orduan, lehenengo bertsioa oso pegatuta zegoen liburuari, izenak ziren berdinak, Gasteizen gertatzen zen adibidez, dena nahiko, jarraitzen zuen nahiko gertutik liburua. Eta egon dira, ez dakitzen bat bertsio, 12 agian, eta 12garrenean ja beste mundu batean zegoen, beste historia bat zen, baina ez da horrelako shock handia izan, ze ni joan naiz irakurtzen bersio horiek. Ez guztiak, baina 4-5 bersio irakurri ditut. Nik uste dut klabe bat dela, batetik idazleak konfiantza izan behar duela zuzendariarengan, ez? Eta zeinen eskutan uzten duzun historiari, uste dut hor mundu bat dagoela. Eta nik enekonengan daukat konfiantza itxua, ez? Baina senti dezaket baita ere, segun ze historio, zure historio, segun zeinen eskutan, beste historia bilakatu daitekela, zuk idazterakoan gauza asko iradoki egiten dira, esaldi batek gauza asko esaten ditu eta ez ditu esaten, baina irudi batek askotan konfirmatu egiten ditu, behar badazuk esan nahi ezen dituen gauzak edo gehiago sugeritu nahi zedituenak, ez horreztu badagoela arrisku bat, tensio bat eta hanka sartzeko aukerak ugaritu egiten direla ikusentzunezkoa pasatakoan, baina bestalde ikusentzunezko jendea ere bestelako artista molde bat da, eta gustatzen zait baita ere, ustea euren sugerentzia zein den ikusten edo proposatzen edo. Niretzako gainera osasuntsua da, behin argitaratu eta gero askatzea. Ze batzutan kosta egiten zait, askatzea, ez? Orain adibidez ukatu dute gauza bat, eta asko kosta izan zait askatzea, ez? Eta kasu honetan nik ere esan nien libre egin zezaketela, nahi zutena, eta gainera plazerra ematen du, ez? Beste norbaitek eranstea eta gehitzea eta kentzea zukin dago zerbaiti gauza. Gero beste gauza da, autobiografikoa denean egite duzun hori, baina fikzioa denean ez daukat bat ere problemarik, ez? Bai, nik nahiago dut ikusi zerbait aberasgarri moduan, ezta? Norbaitek hartu du edo inspiratu eginda zuk egindako zerbaitetan, baina zerbait berria egin du. Eta hori da polita, ez? Horrela egiten du aurrera kulturak ere. Nik uste dut bi hizkuntza direla, eta ni segurazki erosoago sentitzen naiz nobelarenean edo idatzizko hortan. Esangabeko gauzek bestelako indar bat daukatelako, edo hizkuntzaren bidez esandako gauzak niri askotan gehiago iristen zaizkidalako, behar bada irudien bidez esandakoak baino, edo gertuago sentitzen dut arte disiplina hori. Baina biek daukate indargune bat esku honetan erortzen badira. Historioak hor daude eta kontatzeko daude, eta bakoitzak bibratzen badu konta molde batekin, hori izango da historia hori kontatzeko modurik onena. Ez dut uste historia bat kontatzeko modu bakarra dagoenik. Nik ikusten duanean rodaje batean, zuzendariak zenbat jende orkestratu behar duen eta zenbat gauza ez deusek eragin diezaiokete hainbeste, bera kontatu nahi duenari beldurgarria iruditzen zait. Hori, aipatu gabe horra iristeko egin beharreko lan guztiaz, finantziazioa lortu, bilerak netzako hori, ez da nire gauza, ez? Orduan, iruditzen zait literatura xumeagoa dela, baina zentzu hortan ere aukera asko ematen ditula, ez? Zinemarekin konparatuta askoz libreagoa dela, esango nuke. Literatura eta zinema desberdinak dira, bakoitzak ditu bere abantailak,
Literaturak uste dut rekurso gehiago dituela, orokorrean. Rekurso estilistiko, estetiko, intelektual gehiago. Zinema oso mugatuta dago, kamera bat eraman behar duzulako nonbaitera, eta hori grabatu. Eta oso zehatza da irudia, inapelablea da irudia. Aldiz hitzaren bitartez, zabaltzen ditugu ateak, eta nork, zeharkatuko du, eta joko du nonbaitera, desberdina izan daiteke nahi, irakurlez irakurle. Segurazki, batetik igual adrenalinak, behar bada bizitza idealizatu batenak, desorduen adrenalina hori eta estresa eta makinaria eta hori gustatzen zait, agian kontzeptu bezala behar bada bizitzeko ezakit. Eta gero, bakardadetik ihes egiteko modu bat, taldean pentsatzeko modu bat, koordinazio bat, edo ezakit, giza lan konpartituaren bizimodu hori, agian idazlea baliteke batzutan gehiegi bakartzea edo gehiegi obsesionatzea gauza batzuekin, eta agian taldeak eman diezazuke arintasun bat edo gauzak ikusteko beste modu bat. Baina, bertsolari bizitzan ere badago ez igurtzi hori, orduan ez dut bereziki faltan botatzen, baina bai hori izango nuke, desorduen kaosa. Niri ematen didana, pelikula batean da ikustea, ekipoa, daukazula. Zuk ere montatzen zula zure ekipotxoa idazten ezunean, baina momentu jakin batzuetan. Gidoilariak bakarka lan egiten duen bezala momentu handi batzuetan, eta momentu askotan, eta zuzendariak ere bai, eta besteak ere bai. Baina asko konpartitzen da, eta literaturan ez hainbeste, eta horrek, bere gauza txarra ditu, eta ez dira gutxi. Eta gero, baita ere, feedbacka momentuan ikusten zula, zuk egitezu pelikula bat, jartzen duzu jendaurrean, eta jendaurrean jasotzen duzu erantzuna. Liburu batekin ez. Bakoitzak irakurtzen du, puskaka, bere etxean, eta gehienetan zaizu iristen bere horren hotxik, eta iristen zaizunean bada oso a posteriorikoa. Gutxi idatzi dut, batzutan lagundu izan dut gidoilariren bat, edo horrelako kolaborazio txikiak egin izan ditut. Nahiko nuke horrerantzean gehiago idatzi eta gehiago sartu. Badago alde handi bat, asko daude noski, baina alde handi bat da taldean egiten dela lan normalean ikusentzunezkoetan, eta nik hori da gauza geroz eta gehiago bilatzen dudana. Ez bakarrik egon etxean, neure buruarekin, baizik eta bestekin konpartitzea. Lehenengo momentutik alba da, ideiak konpartitzea eta aberastasun hori, datorrena talde energia horretatik. Eta gero zinemak dagoen glamurra, Ni oso festazalea naiz eta nahiko nuke hori, bai, glamur eta dibertsio gehiago.